Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Dia duit, Anne Buif Cesar Go Leor, gaur ongi etorria euskaraz eta gaelikoz. Izan ere, gaurko egunez, 1972ko apirilaren 2an, Irlandako gaelikoz mintzo den Radio Na Gaeltatxa irrati publikoaren uinak lehen aldiz iritsi ziren irlandarren irratietara. Irlandako Errepublika eratu zenetik, Irlandal gaelikoarekiko kezka zabaldua egon arren, urte askotxo pasa ziren irratikate hau sortu zuten arte. Hasiera batean, egunean soilik 2 ordu emititzen zuten, baina urte batzuk beranduago, 2001ko urriaren batean, 24 orduz uinetan egotari ekin zion. Hemendik, besarkada bat Radio Na Gaeltatxa kideentzat. Maite dugu irratia, maite dugu hizkuntza gutxituetan egiten den irratia eta maite dugu gure hizkuntza Wentworth Websterrek maite zuen bezala. Gaurko egunez hil zen 1907an. Websterrek heldu zion 18. mendetik Europan garatu zen joera intelektual bati, literatura herrikoiaren eta ahozkoaren ipuinak biltzekoa. 19. mendean Webster eta Jean-François Serkan izan ziren euskal ipuin biltzaile nagusiak. Ipuinen bilketarako Sara inguruko pertsona helduen ahotik elezarrak jasotzen zituen, hitzez hitz, eta ondoren ingelesera itzuli, eta moldatu zituen. Bilketan lagundu zioten gehienak emakumezkoak izan ziren. Zisne talde bat egonik, maitatu zuten gogotik, enekin gari geroztik. Ere burua onartu zuen, hausar dioen gati, barrutik nebinak artea, ere zuen kanpotik. Buru mendiko mariren berri, konta beharrean nago, seme alabak etzekuen nahi, bihurtu kristau esklabo, marisututzen zeharo. Honela biltzen omen zituen entzun ondo, lehenik goizaldean joaten zen errekan amuarrainak harrapatzera. Arrantzatzen zituenean, herriko apaizaren etxean ate joka agertzen zen. Paizak noski gustora hartzen zituen amuarraiak, eta biak, bai apaiza eta bera, emakume batekin elkartzen ziren kafe garaiko solasa ipuinekin goxatzera. Handik bildutakoekin 1901 argitaratu zuen Basque Legends elezahar liburua. 1983an euskarazko bertsua argitaratu zen, Xipri Arbelbidek paratuta, ipuinak izenburupean, 2 liburuki. Sarako bitxenia txaltean oroigarri bat eraiki zioten herriko euskaltzaleek. Honela dio testuak. Wentworth Webster, euskaldunen adiskide, kartxu eta jakintxuari 1828tik 1907 arte, etxe untan bizi izan zen 12 urte, krespoitegian hil zen. Maianen lukan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, haotskorden kontzientzietan.
Bai, entzuleo Gargo Jurik idatzi du sarrera, beste behin ere, egunero bezala, ia egunero bezala, eta Spartan Race bat dirudi sarrera honek. Oztopoa jarri dizkizuet. Baina tira, ipuinak aipatu ditugunez, esan beharko da, aurre eta gazte literaturaren nazioarteko eguna ere badela, gaurko da data hau aukeratu zuten Hans Christian Andersen idazle daniarraren jaiotze eguna delako. Eta zertarako egun hau, liburuekiko eta eta gazteen irakurketarekiko interesa eta maitasuna piztea. Eta hori bizitzeko ohitura bihurtzeko. Hans Christian Andersenek ipuin famatuenen artean daude, Den Grime Aeling, Atetxo itxusia, Emperadoraren jantzi berria, Elurre erregina, Burenozko soldadutxoa, Urretxindorra, Sirenatxoa, Txiki bola lumaz, Neskato txikia pospoloekin. 80 hizkuntza baino gehiagotara itzuli dituzte. Eta antzeslan, ballet, film, marrazki bizidun eta eskultura zein pintura lanetara egokitu. Urrutiko lurraldetan guztia bizi nahi zuen, baina etzen iristen. Bere inguruan dena erortzen zen, zerbait gehiago ikusi behar zuen. Hitzik gabeko Idazle gehiagora aipatu behar ditugu, gaurko egunez jaio zen Taos Amrouche, Algeriar idazle eta abeslaria. Eleberri bat argitaratu zuen lehen emakume algeriarra izan zen, bere lehen eleberri autobiografikoa, Hassin Noa, 1957 argitaratu zen eta Ipar Afrikako idazle batek frantsesez argitaratutako lehen argitalpenetakoa ere izan zen. 1976an Lagain Magic ipuin eta poema bildumarekin Marguerite Taosen ez izena hartu zuen. Margarita bere amaren izena zelako. Taos Amrouchek bere amak haurtzaran kontatu zizkion istorioak bildu zituen. Kabiliako historiak dira hauek, Sahararen iparraldeko mendi altuen ondoan. Frantsesez idazten zuten bai, baina kabilioan abesten zuen. Bere lehen albumak Chants Berbers de Kabylie, 1977an. Arrakasta handia izan zen. Tira eta literatura alde batera utzita esan behar dugu gaur autismoari buruz kontzientziatzeko nazioarteko eguna dela. Nazio batzuen batzar nagusiak sortu zuen autismo duten pertsonen bizi kalitatea hobetzen laguntzeko beharra nabarmentzeko. Autism European arabera autismoak munduan jaiotako 100 aurretatik bati eragiten dio. Ego Euskal Herrian 16.600 pertsona inguruk pairatzen dute. Aurtengo leloa, neurodibertsitatea eta nazio batuen garapen jasangarriko helburuak da. 2025ko ospakizunak agerian uzten du neurodibertsitatearen eta jasangarritasunaren aldeko ahaleginen arteko elkargunea, praktika inklusiboek mundu osoko autistentzat aldaketa positiboa bultza dezaketela eta garapen jasangarriko helburuak lortzen lagun dezaketela erakutsiz. Atxomak gure inguruan, itxasoa bezak zabala, ainea bezain librea, balako xera da nire, konstelazioa, dena da espazioa, agian. Eta hoxe, gero entzungo dugu saio hasteko, osorik, baina gautenaren abesti berria. Beharrezko dena, kontena. Aizu eta hemen eguneko efemeride bitxiena. Gaurko egunez, 1884an jaio zen Charles Osborne. 69 urtez jarraian zotina izan zuen estatubatuarra. Zotina 1922an hasi zitzaion, eta hasieran minutuko 40 zotinkada egiten zituen. Uneren batean minutuko 20 zotinkadara moteldu zitzaion, eta azkenik 69 urteren ondoren 1980ko ekainaren bostean zotina behin betiko eten zitzaion. Bere goera bereziaren ondorioz telebistako hainbat saioetara gonbidatu zuten, 1936an Ripley's Believe It or Not, 1980an That's Incredible, 1983an The Tonight Show with Johnny Carson, eta 83an Trivial Pursuit mai joko ospetsuko galdera baten ere agertu zen. Naiz eta egoera berezia hau pairatu, erabateko bizitza arrunta zuen. Birritan ezkondu eta 8 seme-alaba izan zituen.
Horrela bai, entzuleo gaurko efemeride bitxionekin eta zotinka hasi aurretik, eman diezaiogun hasiera bigarren kafeari. Azkenero bezala, Gartxeotun Sain Letonak bere abestien gomendio zerrenda osatu digu, ea gaur zer dakarren. Eta J-Fox taldea kontzertu eskainoko dostiralean. Beraz, aitzakia ederra izan da berarekin tartetxo bat pasatzeko. Eta elkarrizketa akustikoan, gaur Lurratx taldea. Julen Basterra eta Iban Nikolai izango ditugu gurean. Eta maite dutak elkarmatu beharko ditugu. Eta OnlyFans pixka bat ere bai, entzuleok denetarik izango du gaurkoak. Entzuleok apirilak biditu gaur, eta asteazkena da ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Amatxo maitia koreografia aztu zait? Konturatu gara, bai? Nik ikasi dut buru. Epa! Inigo koporra behar ditu. Bai, onai hortan. Bai, nire burmuina oporrak eskatzen ari da. Non eskatu ari da oporrak hemen? Arategian, 200 gramo, opor. Epa, eta mortala azitu nana. Adibidez. Entzuleok, zuekin Pablo Zurutu zaira estorza, egunon? Egunon. Zuekin Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Eta zuekin Inigo Asensio Lurbide. Apirilak bi besterik ez ditu gaur, goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10:04 eta gu hementxe gara 954 garren saioa osatzeko prest hurrengo 2 orduetan, gu hirurok zuekin bat egiteko asmotan, bigarren kafea hartzeko intentzioarekin. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok apirilak biditu gaur esan da bezala eta zer esango dizuegu, autismoari buruz kontzientziaziorako nazioarteko eguna dela. Eta gautenak Gipuzkoako autismoaren elkartea kantu hau kaleratu zuela duela gutxi. Eta kantu hau bigarren kafearen laborategian grabatu dutela gainera. Epa. Eta hemen izan dugula gazte abesbatza bat eta musikariak eta denetarik. Eta bai, gure aletxo ere jarri diogula honi. Eta gainera larun batean urdinduz ospatuko da autismoaren aldeko martxa. Non eta Tolosan hemen gure laborategiaren herrian. Eta ostiralean saiatuko gara, zuekin gautenako kide eta gautenan erabiltzaile diren autismo dunumen gurasoak ere, gurean izaten. Beraz, izango du egun hauetan, zuekin autismoaren inguruan aritzeko aukera ere, baina gozatu kantu ederra hau. Bizitza gure poesia, bizitza gure poesia. Itxasoa bezain zabala, airea bezain librea, atxea da gure konstelazioa. A ber, Goiuri, ez zu espero nik letrak ondo ikastea inoiz. Egia da, Beti asmatzen ditut. egia da. Zubian bidak badago, beharrezko dena. Gaurkoan ere maite dutekin egingo dugu saionen hasiera eta Pablo Zurutuzak kontatu beharko digu. Zer den berak maite duena? Azkenaldian oso presente daude nire bizitzan erabakiak.
Erabakiak. Erabakiak. Bai, ez dakit, erabaki, ez dut esango trascendentalak, baina erabaki handiak azken aldian edo bintzat, nik hartutakoak edo jo que se, egoerak berak, ekarritakoak, baina erabakiak dira azken aldian ere bizitzaren erdigunean, eta polita da hori. Wow. Esan dizuet sakon jarriko nintzela, Bai. Nik topatut hemen etxekalte taldearen erabaki kantua, zure maite duta bideratzeko. Eskerrik asko. Baina ez pentsa erabaki erresa izan denik. Erabaki hitzarekin dozenak euskal kantu daude. Ainoa Larrañagaren erabakiak, etxekaltenen erabaki, Edu Zardoiaren erabakiak, erabaki ausartak Sweet Rachena, Zartago taldearen erabaki diagu, Willis Dramonen erabakia, Jakob 42 erabakien preso, erabaki okerrak agurrena, Pieleteren erabakia, nin neu erabakitzen buitrakerrena, infinito. Ez da harritzeko, ez? Zer da euskaldunok historikoki eskatu duguna, erabakitzeko eskubidea. Ze ona goiuri. Ikasi estadistikak Onda zea, Banekin. Gauden guberiak dira Tiro egiten zomak Zitean garbi geratu da Pablo gehiago sakondu nahi duen bere maite dutean edo hortxe utzi behar duen. Bez, principios? Esto ya está nahiko. Erabakia da, esnatzen zanean eta jogurta jan edo... Ez nago hortaz. Erabaki sakon eta zari da, Pablo. Claro, de repente, pues... Baina maite dut utzi nahi du urazalean. Bai. Adinak dakarzkien erabakiak, ni bakizuek nahi zuek bezain momia. Katu? Bale, aste hau nola maituko dudan. Atzo, eren egun. Junek deitu zizun amona. Menopausikan nengoela esan zidan. Naiz eta izu gozat, menopausia, emakume gazte izan da ere, menopausia beste arrazoi genetiko-biologikoengatik izan dezakizun baina orokorrean. Eskerrak Junek esan zizun, ze oso komentario machista da. Oso itxusia da. Itxusia da, esan nahi zuelako zarra, lotura, adindua izatearekin, eta ari naiz lokatzen sartzen ze, berez adinekoa izatea ez da txarra ez, baina bueno, berak irain moduan esan nahi zidan, eta orduan intentzio iraina zen, orduan, momia irain... Bueno, ez du, momia... Osa, baina gaizki sentitzen naiz. Osa, etzen irain bat. Claro, nik nire esan zen besteik gabe. Besterik gabe, ados. Bueno, erabakiak, eta bizitza bada aurrera, eta nik erabaki bat nondik jun. Eta, claro, gai handi bat da. Jen, tardun erabaki dezu nondik jun. Nik ez. Hor daude, hartzeko, baina. Vale. Eta horretziko, ez ezakit oso ondo nora dijoan. Oso ondo. Bueno, horretziko dugu, bai. Goiuri, zein da zure maite duta? Eskerrik asko, Pablo, eskerrak. Isiltzen ari ginen pixkanaka, musika amaitu da, iligo isilik zegoen, eta aurrekoan pegileku honak esan zigun, isiltasuna dagoenean irratian, alarma guztiak pizten direla leku guztietan, eta orduan, Gazatzen baizu, Goiuri. Osea, behar dezun nik esatea, Goiuri, zein da zure maite duta, zuk zure maite duta kontatzeko? Bai, karo, nina izartzen ate ontatik eta... Eta egiten gogoa ematen dizuna. Ez, egunero. Ados. Ez kontua da ez daukadala maite dutik. Zitsusia du. Badaukat maite duta. Asko gustatzen zaizkit, kointzidentziak. Adibidez. Adibide bat... jartzearen. Nik unibertsitatean laguntalde bat egin nuen, eta ezagutzen ari ginenean, laguntaldeko kide batek ikerrek esan zidan, eta noiz da zure urte betetzea, eta esan niona, urtarriak 10, eta esan zidan, ara? Nerea ere bai? Ara, eta ze ospitaletan jaia zeinen da, onda, ara? Ni ere bai? Eta urtea, eta bai, 94, ni ere bai? Eta zure amatezen, eta kontua dago jaio ginen egunean, gure amak erditu berritan logela elkarbanatu zutela, eta 18 urte beranduago guk topo egin genuela, gero, bera Donostiarra, ni Tolosarra, eta topo egin genuen unibertsitatean, eta hori oso polita iruditzen zait. Aurrekoan ezagutu nuen lagun bat, aurkeztu zidaten lagun bat, eta berak udara batzuk pasa ditu lagun baten etxean, eta nik etxe horretan ere, aste batzuk pasa izan ditut, beste lagun baten etxea ere badelako da, familiako etxea delako. Eta orduan, egon gara, elkar ezagutu gabe, biok etxe berean, momentu ezberdinetan bai, baina bueno, etxe berean, eta horrelako gauzak asko gustatzen zaizkit. Zaten dut, wow!
Ja, ziona. Ez? Edo... Orain, Pablorekin ez dut topatu oraindik loturarik, baina imaginatu behin, hemen, ez dakit, orduak emango ditugu hemendik aurrera, Pablo kala nahi balin badu irratean, eta, igual kontatuko dut, behin egon itzen, ez dakit, dokan, ez dakit zeinen Olat Salvadorren kontzertu batean, eta hau gertatu zen, eta erori zitzaidan barran nengoela, zerbeza bat erori zitzaidan, eta nire alboko mutilari zerbeza erori zitzaidan, eta gian Pablo zen. Baliteke, probablea. Pablori etzaizkio hilabetean bizpairu zerbezaino gehiago erortzen. Beraz, kasualitatea handia litzateke. Bueno, gauzari gustatzen zaizkit. Polita da, ez? Maite duta. Oso polita. Ja, nire kontrakoa bezala, esan ikuste, ez kasualidadeak eta erabakiak alde berean, kontran, doaz? Ia da. Eta uste dut nik behar dudala... Bat kontrolatzen duzu bestea ez? Hala. Nik behar dudala maite dut neutro bat. Zuek zeraterako pixkatola, bi maite dut elkar konpenetratuak eta orduan ezin dute eraginik sortu hor. Zeron, hartu dut nire maite duten zerrenda. Tartun da, batean, tira dut goraka eta esan, maite duta da txampua. Ez, maite dut xolomo piper gorri bokaioa. Bakarrik? Xolomo piper gorri hori tartean, gaztarik gabe. Xolomoa piper gorri, gaztarik gabe. Piper gorriak, bizitzako gauza honetako bat da. Piper gorriak zeona, Baina, maite dut bokadioa xerrarena, txal xerrana bokadioa, kategorikoa, piper berdeakin. Eta batxuri xafla doratuekin. Amaiketakoa nun egingo dugu? Igual bokadio hori egiten duen taberna. Seguzea bapatean. Zue bideo bat oso virala intzen dela urte eta piko interneten. Pakoren bokadioa. Ez. Erderaz. Zein da Pako? Sukardari oso top bat eta eraman zuten bideo bat itera bokadio bat prestatzeko. Eta, bueno, hor grazia, kontatuta ezak graziari, baina grazia zen, hasiera motatzen dio olio pixkat, eta gero azten botatzen, ez dakitze botatzen duna eragi pixkat, eta gero olio pixkat gehiago, eta gero gainetik, ogi gainetik otzi oli gehiago. Intat birala eta jentzia gartzen, se te ha colado un poco de filete en el aceite. ¿Cuántos olivares necesito para hacer un bocadillo? Bat kilometrotan adatu behar da azeitea bizikletari, bokadioari barkatu. Bai, gomendagarria. Zeona. Venga, eta maite dut pixkat osatu bat egite aldera. Maite dut taldeak, musika taldeak, gurera etorri, eta lehenengoz kantu bat eskintzen dizuten horretan. Ze hor ere inda zerbait ez. Eta indabek banoa eskaini zuen hemen, formato akustikoan, gitarra elektriko eta gitarra akustiko eta hotxean, korrezpa naiz. Eta, kantu hori dagoeneko bazan, ez, gure oparitxo bat, gure zerbait, eta euren diskoan, orain kantu entzun daiteke, eta, entzuleok. Segundu bat ez bada ere, sinistu hau berdina dela, malkoen atzeko begiek, egiak ordetzen dituztela. Eta ikustea kantuaren transizio hori, kantuaren, biluzago zen kantu hartatik diskoko bertsiorako transizioa, nora eraldatzen joan den, zein darra hartu duen, eta, benetan, maite dudan zerbait da, oso polita iruditzen zait, eta indaberen disko hau entzutekoa da, ez banaiz, baina banoa kantu honek niretzat beti izango du zerbait berezia. Ez bakarrik hemen jozutelako, baizik eta benetan kantu honekin zerbaitek lotu nagoelako. Nahi nuke, ez bait galdu
Indaberen banua entzuleoke eta guezkoa zinora lasai aurrera goaz, beste erik ezean, zuekin urren gorendik ordu tarditxoa edo igaro behar dugulako. Mentxe bigarren kafean, geratu hor, giroa beste leku batutara eramango duguta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sex with me so amazing. All this all work, no vacation. Stay up off my Instagram, pure temptation. Hit a switch on a fake nigga like a station. Sex with me so amazing. Sex with me so amazing. Vodka and water and a lemon. And a few other things I cannot mention. Ooh, na, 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 na. 5 fingers on it, 5 fingers. Hit it like you want it, I mean hit it like a money. Duela egun batzuk taberna batean nengoenean, telebistan honako albistea ikusi nuen. Andorrako gobernuak OnlyFans eduki sexualoa duen plataforma debekatzeko aukera planteatzen du. Prostituzioaren parekoa izan daitekeelako. Ester Molne, herrialde horretako barne eta justizia ministroak pasaden asteko legebiltzarreko kontrol saio batean, adierazi zuenez, bere gobernuak ikerketa bat eskatu du plataforma digitalak eskaintzen dituen zerbitzuak prostituziotzat har daitezken ala ez zehazteko. Momentuz, Andorrako legeek prostituzio tradizionala arau hauste administratibo gisa eta proxenetismoa 2 eta 5 urte bitarteko zigorrekin zigortzen dituzte. Baina ez dute OnlyFans bezalako plataforma digitaletan bideoak edo argazki sexualak saltzea zigortzen. You know I got the sauce. You know I'm saucy. And it's always wet. A bitch never ever had to use lip gloss. Eta interesgarria iruditu zitzaidan, kezkatuta nagoelako. Psikologo, irakasle, guraso eta ekintzaile feminista asko kezkatuta dauden bezala. Sexuterapeuten arabera, OnlyFansi adikzioa, eta adikzioa deitzen diote, sexugune interaktiboetan erosketak konpultsiboak egiten direnean, adikzio hau kezkatzeko modukoa bihurtu da. Pornoaren, sexuaren, jokoaren eta erosketen adikzioen ezaugarriekin antzekotasunak baditu ere, OnlyFans bezalako lekuek fantasia parasoziala eskaintzen dutela dirudi. Arpidedunek ordaintzen dute, ez bakarrik plazerarengatik, baizik eta laguntasunarengatik edo horren ilusio kontrolagarriagatik. Hit a switch on a fake nigga like a station. Pornoaren adikzioa hamarkadetan zehar ikertu eta tratatu da. Eta ikerketek behin eta berriz erakutsi dute, gizon batzuk beren pornoaren kontsumoa murrizteko borrokan ari direnean ere ez dutela lortzen. Hain handia dela adikzioa, oso zaila dela murrizketa hori lortzea. Baina OnlyFansekin zailtasuna are handiagoa da. Ze OnlyFansek, eta kontatu nahi nizuen 2016an sortu zela, baina COVID-aren itxialdian lortu zuela arrakasta, hemen ze gertatzen da jendea arpidetu egiten dela sortzaile zehatz batzuetara. Eta eduki pertsonalizatuak eska ditzakete erabiltzaileek. Horrela, lotura handiagoa sentitzen duzu, eduki sexual hori eskaintzen ari den emakumearekin. Erakargarritasunaren zati bat da, erabiltzaileek uste dutela zuzenean komunikatzen ari direla beren pantaiako emakume erakargarri hoiekin. Beraientzat bakarrik sortutako materiala ikusten ari direla. Batzuetan egia da, hala da. Hau da, Jose 72 eskatu diezaioke, eta ordaindu noski sortzaile bati esateko egin diezadazu bideo bat zure titi buruak laztantzen, Jose 72 esaten duzun bitartean. Baina beste batzuetan, eduki pertsonalizatu bezala saltzen dena ez da. Eta da, bideo bat, eta saltzen diot bideo bera kaixo maitia esaten, Jose 72ri, Patxi 18ri eta Antonio 83ri. You know this is something bigger than us and beyond bliss. Give me a reason to believe. Hemen, kontua zer da? OnlyFans, hemen dago desberdintasun handiena pornoa ez bezala, intimitatearen irudimenean oinarritzen dela. Hau da, benetan zuk pentsa dezakezula, harreman bat daukazula
pertsona horrekin, bere edukia saltzen ari den pertsona horrekin. Eta kontua da, iruditzen zaigula, hori pentsatu dezakeela, aurretik, gian arazo, osasun mentaleko arazoak dituen norbaitek, ez? Nola pentsatuko duzu eduki sortzaile hau zure neskalaguna dela? Baina kontua da, terapeutek esaten dutela, orokortu egin dela jarrera horri, eta sortzen dezula, nahi gabe benetan, harreman hori, pertsona horrek, harreman ez duzu sortzen dezula, harreman hori duzunaren sentsazioa. Tordun, kezkatuta daudela, ze benetan, berez, aurretik osasun mentalarekin, arazorik ez dituzten gizonek ere, disforia hau garatu dutela. Eta nik ekarri nahi nuen gai hau, gauza gehiago kontatuko dizkizuete, adibide batzuk jarriko dizkizuet, baina nola hemen, emakume bakarra mai inguru honetan gaur ni naizen, eta zuek gizonak zareten, zuen iritzia honekiko? Nik erabat pornografiaren giroan ikusten dut, eta inkluso giro proxenetagoa ikusten diote OnlyFansi porno tradizionalari baino. Eso txungoa. Are proxenetagoa ikusten diot. Horrek ez duzen nahi pornoan dabiltzan emakumeek, euren eskubide laboral zein giza eskubideak eta erabat bermatuta dituztenik, baina konsumoaren modu hori are traketxagoa egiten zait eta botere sentsazio horretan oinarritutako konsumo bat dela iruditzen zait OnlyFans. Ziurrenik OnlyFansek, gero norbaitek ez hau irakurri izan dut, ez? OnlyFansek geratzen duela kudeaketa ekonomikoaren 20%, eta hori prostituzio tradizionalarekin konparatuta, edo pornografia tradizionalarekin konparatuta, hemen ja bi kontzeptu gehiago sartu ditut, bat gehiago sartu dut, prostituzioarena, ez dagoela gaizki. Kudeaketa ekonomikoan, emakume OnlyFansero horrek, eramaten duela, zati majoago bat ez beste espazio batzutan baino. Jendetzat konsumo modua eta batzutan goiurik aipatzen zuen bezala ez, zuzenean hau eskatu eta horregatik ordaindu eta boteretik dagoela eginda gehiago porno tradizionala konsumitzen duen gizon baten kasuan baino. Neri, bi gauza datozkit burura, alde batetik oso deigarria egita zaita, ez jakintasunetik noski, baino ari gara hitzeketan honen kasu estremoen eta agian, edo, hori disforiak eta sortzen diren puntuaz, baina lehenengo aldi bat, oso arrotza izan behar da. Lehenengo aldi zerabiltzen duzunean izan behar da oso gauza raro bat, bai. Oso, hori, jarrerazkena, eta eta lotzen da bigarren ideiarekin, dela, sentsazio bat, orokortzen ari den bezala, munduan zehar, guztia, internetera trasladatzen ari dela, prostituzioa ere, ari da, eta hau da, bere modu modernoena. Nik nola ez dudan erabili, eta ulertzen dudan zuek ere ez duzuela nik ere ez dut ezagutzen. Erabili, ikusi dut Dekat aldizkariak elkarrizketatu dituela hainbat gizon, OnlyFanserako adikzioa izan dutenak eta orain terapian daudenak hori gainditzeko. Eta aukeratu dut adibide bat zuei kontatzeko. Erik izeneko gizon batek $10,000 gastatu zituen pasaden urtean neskalagunaren esperientzia delakoan. Hemen kontua da OnlyFansek eskaintzen dizula neskalagun esperientzia, girlfriend experience, eta ezaugarri horrek aukera ematen diete arpide dunei, sexuari buruzkoak ez diren elkarrizketak jarraituak edukitzeko, ez? Lagun edo bikotekiden arteko elkarrizketa baten antzekoa. Hau da, eduki sexuala sortzen duen emakume batekin egiten daukazu elkarrizketa hori, baina berez, zuk ordaintzen duzu pixka bat gehiago, sexua zaratago doana aipatzeko edo haratago doana zitze egiteko. Torren berak esaten du, Erikek esaten du, hilean $300 eta $600 artean gastatzen zituela, zergatik gustatzen zitzaiolako emakume erakargarri batek bere egunari buruz galdetzea eta egunon esatea. Tarun kontatzen du, konturatu zela etengabe mugikorrean begiratzen zuela, ea mezoriek jasotzen zituen. Esaten du, goizean, laneko atxeen aldietan, arratsaldean oheratu aurretik, gauerdian pixa egitera esnatzen zenean, orduan ere, txekeatzen zuela, ea, emakume horiek, OnlyFanseko eduki sortzaile hauek, ea, erantzuten zioten. Eta orduan, berak ordaintzen zuen eskalagun esperientziaren gatik, eta ordaintzen zion, emakume bati. Eta emakume horrek, ez bazuen, berak espero zuen bezain azkar erantzuten, ordaintzen zion beste emakume bati. Eta horrela zeuken, zerrenda edo abaniko handi bat,
eduki sortzaile hauena, geroz eta emakume gehiago kontratatuta, bere abaniko txat horretan, hitz egiteko eta emakume horiek egunon esateko berari. Tardun berak esaten dut, milaka eta milaka dolar gastatu ditut horretan, eta orain sentitzen duela erraietan sentipen lazgarri bat. Baina, bitxieru ditu zait, badakizu zergatik esaten duen erraietako sentimen lazgarri bat sentitzen duela. Diru horrekin, Omega Seamaster bat eros zezakelako, hau da James Bondek erabiltzen duen erlojua. Berak ez du erraietako sentimen lazgarri bat emakumeen prostituzio eredu bat sustatu duelako. Berak ez du erraietan sentimen lazgarri bat ikusi duelako berez emakume hauek ez dutela berarekin inongo harreman sentimentalik. Badakizu zinan puntuan eretzako hemen? Zergatik gertatzen da nau? Prostituzio tradizionalean beti egon da kontzeptu bat de, baina denak ez daude behartuta. Edo batzuk, eske oso ondo bizi dira irabazen duten diru horrekin, eta izu, emakume aldunduak dira, eta eurek erabaki dute horre egotea, ezta? Eta uzot, OnlyFansek baduela, islatzen duela, prostituzio aukeratu eta autonomo eta emakume ahaldunduaren prostituzio eredu hori, ezta? OnlyFansen dauden neskek euren nahi dutelako da. Legitimatzen du bizka. Hori da, eta gainera diru bat ateratzen dute unibertsitatean ikasketak ordaintzeko eta hau eta beste, ez? Eta nire ustez hori da pixkat arriskutsuena, horregatik gizon horrek ez du nik uste bestelako erraietako minik erloju horrengatik ez bada, ez? Ez du minik sortu duen modelo horrengatik. Hemen badago gauza bat, entzako eztabaidagarria ere, interesgarria, eta uste dut auzurekin inoiz komentatu dudala, Goiuri. Seguraski Silvia Federiciren hitzaldi edo parte hartze hori zuk entzungo zenuelako eta niri kontatu. Baina Federicik esaten du, prostituzioa zilegi dela. Ze kapitalismoari saldu badiogu gure eskulana eta gure eskuak saldu badizkigu. Zergatik ez diogun salduko gorputza. Bueno, gero egon gaitezke ados edo ez, Federicirekin gauza askotan ados gaude, uste dut hemen ez gaudela bereziki ados, baina badago hor... Tabakaleran esan zuen, no? Tabakalerako itzaldi batean, ni nintzen bertan izan, baina gerora bideo hori uset ikusgai egon zela. Bueno, badagoela hor, nola baiteko dualidade hori, ez? Edo doble rasero hori, ez? Esplotazio laborala nola onartzen dugun eta zilegitasun moduko bat ematen diogun eta esplotazio sexualari beste begi batzuken begiratzen diogun. Ziurrenik, hemen, kultura kristauaren pixua ere egongo da. Baina, urtziago esan nahi nuen, ze OnlyFansek eramaten gaitu berriz ere kapitalismo eredu gordinenetara. OnlyFans hasi da 100 azkeneko 3 urteetan. 100 urtero. 147 zen 2023an, 100 pikuia 2024an, eta horten ere azkuntzean doa. Eta ustut hor, gauzak egin korapilatzen direla. Nin pixkat, igual gaitik urruntzan ez, baina gainera, asko esaten du ere, ateko naiz gai ontatik, baina sentsazio berdinarekin hartzen dut. Oso geroztagiko ganden bezala, nik geroztagio entzute ditut humore gile asko, eta hola, esaten, geroztagio haien emanaldiak ez direla monologo bat, baizik eta publikoa dagoela etengabe parte hartu nahian, ez? Zerbaiten parte izan nahian, zerbaiten protagonista, zerbaiten lehenengo planoan dagoen zerbait, eta hau, ere, osasan ez da nahikoa, ez guzti honekin, ez da nahikoa pornoarekin, ez da nahikoa, ez gainera zuri, eta nire izenarekin, eta gainera nire izagen da, eta, evidentea aintzat hartuta, gainera, ezakit ze pentsatzen da noren inguruan. Jarraitu nahi gure lagun Erikek dioen entzuten. Vale, berak esaten du, gastatu zuena kalkulatu ondoren, orduan konturatu zela, arazo bat zuela ez, eta orain, terapian dagoela eta utzi duela OnlyFans, eta noizean behin bakarrik saiatzen dela erabiltzen. Hau da ez du, guztiz utzi. Berak esaten du, ulertzen zuela dinamika transakzionala zela hasieratik. Baina horrek ez zuela bere interesak geldiarazten. Zergatik, ligatzeko aplikazioek bere osasun mentala txikitu egiten zutelako. Ze ezezkoak jasotzen zituen. Hau da, Tinder, Bumble, Hinge horrelakoetan, berak ligatu nahi zuen, eta ezezkoak jasotzen zituen, eta, klaro, horrek bere osasun mentalari asko eragiten ziola.
Baina, deskurritu zuela OnlyFans, bere lankide batek aipatu ziola, eta horrela deskurritu zuela, eta ona hemen esaldi potoloa. Asko poztu zela, badakizu zergatik. Dirua zeukan bitartean, konpainia izango zuelako. Eta hori da, niretzat, hau da iriken adibidea, baina da beste milaka eta milioika erabiltzailearen esperientzia hobekien laburbiltzen duen esaldia. Dirua daukadan bitartean, konpainia izango dut. Horrek esan nahi du, dirua daukadan bitartean, bosta xola beste pertsonaren eskubideak, dirua daukadan bitartean, bosta xola beste pertsonaren sentimentoak, dirua daukadan bitartean, bosta xola beste pertsona orokorrean, zenik dirua daukat eta diruak ematen dit, zilegitasuna. Keep calm and bigarren kafea. Entzuleok, dagoeneko hementxe dozkagu gaur gure elkarrizketa akustikoan izango diren lurratxeko lagunak, baina beraiek prestatzen diren bitartean, entzuten ari zareten hau, duela hilabete batzuk gurean izan genituen beste lagun batzuen doinuak. J. Foxeko laukote izan genuen gure elkarrizketa akustikoetan ikusi eta entzuten ari zareten pieza ederra utzi ziguten eta beste bat ere, primizian orduan, eta gogoz geratu ginen, eurak zuzenean gehiago ikusteko, eta kontzertuak ematen hasiak dira, baina batez ere, kontzertu berezia dute ostirale honetan, apirilaren lauean, eta tira, kontzertu horren ingurukoak kontatzeko. Pentsatu dugu, Xabi Barrenetxearekin minutu batzuk hartu nahi genituela gaurko saioaren hasiera honetan. Xabi, arratsaldeon, barkatu egunon, eta ongi etorri bigarren kafera, aspaldiko. Egunon, kaixo, zer modu zaudete? Gu ondo hementxe, dagoeneko saio abiatuta eta martxa hartuta, eta zuek ere uste dut martxa hartuta, eta, gurean izan zinetenean, erabat astapenetan zegoen proiektu horri, pixkanaka bidea emanez, eta zuzenean ere, jendaurrean aurkezten ari zaretela ikusi dugu. Bai, hau izango da gure bigarren kontzertu ofiziala, gure repertorioarekin. Ze, kontatu genizuen bezala egon ginen lehenengo kontzertua izan zen Donostian, horrela era kasual batean. Eta hori, orain elkartu egin gera gehiagotan, gure repertorioa osatu dugu, eta gure bigarren kontzertua emango dugu repertorio horrekin. Ostiral honetan, Ernest Jutz aretoan, Reale Arena estadio azpian dagoen kulturetxe bat. Bai, arratsaleko 7 izango da kontzertu hori, eta ondo ari zara saltzen, Reale Arena, dagoeneko Reale Arena izatetik asko geratzen ez zaion Realaren zelai horretan, zelai zer amaituko da babesletza akordi hori, eta ez dakidana da, Anoeta estadioaren izena berreskuratuko duen, edo beste babesle bat egongo den zai. Nik ez dakit baino, irakurri nuenan 13 urte pasa direla. Akordio sinatu zutenetik? Pentsatu nuen, nola? Zartu egin gara. Ez dira bost edo izango den. Bale. Nik nunbait irakurri nuen 13 urte, eta esan ez da posible. Investigatu egingo dut. Baina, betidanik ezagutu dugun Anoeta estadioko Ernest Juke kultur etxean, arratsaleko 7 izango da ostiraleko kontzertu hori. Kasualki hasi zen, pixkat oharkabean, edo, momentu batean,
behar batzuk asetzeko, esan zen elkartuko gara hemen jaialditxo paralelo honetan musika egitera, eta hortik Xabi, gauzak sendotu, kantuak grabatu, esan daiteke J. Fox badagoela pixka bat despegatzen edo, ez? Hori da, egin ditugu, komentatzen dizun bezala, hori egin ditugu abesti berriak, repertorio guztia ja abesti propio ez osatuta dago, oso zainduta dagoen repertorioa da, egiten dugu maitasun handiz egiten dugun lana da, eta horrela partekatu nahi dugu ere, koherentziarekin, ez da? Hemen izan zinetenan ibili ginean, ez? Nolabait, proiektuari izena bizenak jarri nahian, cool jazzaren giroan, jazz garaikidearen giroan, askotik zuela honek, baina ez dakite, entzuleari nolabait azaldu arazi barko bagenioke, ostiralean zer topatuko duen, agian esan barko genuke, estilo askotatik topatuko duela, badaudela groove, fangiroko eta bestelako influentziak zuen, jazz oso ederronen giroan, ez? Bai. De hecho, esango nuke baita ere rock puntu bat baduela ere. Fredik jotzen dituen teklatuek eta egiten dituen konponketak oso rockeroak izan daitezke baita ere. Nik uste dut publiko guztientzako izan daitekeen kontzertu bat dela, ez dela, nuke katalogatuko jazz kontzertu astun bat bezala, baizik eta publiko guztientzako kontzertu bat bezala, esango nuke izango dela, ez? Entzun, hau entzuleok. Esan genuen, hemen izan zinetenean, Xabi, bazuela puntu sensual bat, puntu sexy bat zuen musikak ere, eta uste dut hori ere, entzuten ari ginen pieza honetan nabari den zerbait dela, ez? Badagoela zerbait oso sugerentea eta jendeak asko goza dezakena, esan da bezala, jazze entzule, maitale, amorratu bat izan gabe ere, goxo eta eder sartzen den, jazz girotan murgiltzen zaretela, ez? Bai, noski baietz. Hori komentatzen dizut, nik uste dut, normalean izaten dugula horrela jazz kontzertu batenean horrela ikusten dugu, musika dentxoa izango balitza zela, baina nik uste gure kasuan nahiko errez sartzen den musika dela, eta baduela sensual puntu bat baita ere gure repertorioak, edo gutxienez abestiren batzuk. Esaten dizut, azkenean mimo handiz egiten dugun lan bat da, eta baita ere kariño guztiz partekatzen dugu besterik gabe, beste persona izan gabe, ez? Entzuleok ostiral honetan, apirilak 4, Ernest Lluch kultur etxean, kulturgunean, arratsaleko 7etan, Ernest Lluch esan da bezala, Nueta estadioan, Amara auzoan Donostian dago, eta bertan Juan Maurriza baterian, Fredi Pelaez teklatuetan, Oskar Lakuntza saxoan, eta hortxe gure bideodeiaren bestaldean dugun Xabier Barrenetxea baxu elektrikoan topatuko dituzue. Xabi, galdera bat egin barezuta gurtu aurretik, kantuak grabatu dituzue, diskoa bere kabuz fisikoki ateratzeko asmoa dago, prozesuan dago, gauza gehiago grabatu nahi dituzue, zertan da alde hortatik proiektua? Oraingoz, zorta daukagu azkenean entxaiatzen dugu Frediren estudioan, eta entxai guztiak grabatu egiten dira, eta baditugu, maketatxo bat badaukagu nahastu gabe dagoena, baina, egia esan, oso ongi sonatzen ari da dena, eta badaukago intentzioa diska ateratzeko, baina nik uste hori gudarara begira izango dela. Oraindikan, abestiak baditugu, partekatzen ari gera, materiala, baina, diskoa bera, nik uste dut, gainera, kontzertuak egiten goazela, baita ere forma gehiago hartzen dijoa, repertorioa, eta, konponketak baita ere finkatzen juten dira, orduan, nik uste dut udararako izango dela, gutxi gora bera izan daiteke data bat, izan daiteke diskoa egiteko momentu
polit bat. Data horren esperoan eta notizia gehiagoren esperoan geratuko gara, baina bien bitartean entzuleak J. Fox hemen bigarren kafean izan genuen, eta, hortxe, sortze, sendotze eta gozatze prozesuan dagoen cool jazz giroko talde honek, ostiralean kontzertu eskainiko du, esan da bezala. Donostiako Ernest Jukaretoan, bertaratu nahi baduzue, etzarete damutuko. Xabi Barrenetxea, zuen doinuekin geratuko gara hurrengo minutuetan, eskerrik asko guretzat tartetxo hartzeagatik, eta kakapila, jende horbiladila eta goza dezala zuekin ostiralean. Esker zuei tartetxoa guzteagatik, eta ean ikusten zait. Mila esker. Bezarka da handi bat, Xabi. Berdin, agur. Zer izan izenengo, Juri? Zuzendu egin nahi nuen lehen esan dudan arrealarenaren kontua. Zer esan izenen? Eske, ondo esan dut, 13 urte? Baina, esan dut 13 urte lankidetzan Reales Seguros eta Real Sociedad. Baina estadioaren izena, bostetik. Duela 13 urte hasi ziren gauzak eskaintzen Real Zaleentzat, bono batzuk langabezian zeuden Real Zaleentzat, bazkidentzat eta horrela. Orduan, duela 13 urte hasi zen lankidetza, baina egia da 2019an aldatu ziotela izena estadioari, Xabi, badaukazu ostiralean zure taldekideekin informazio mordoa daukazunaren itxura emateko aukera, Goiuri kontatu dizun honekin, Ni eskerrik asko, Goiuri. Muxi baiat, Xabi, zaindu, aio. Tak, ni esker, Ari zareten zuten entzuleok hau bomba bada, ikusteko aukera baduzue. Nik kontzertua dut ordu horretan eta oso urruti Donostiatik, baina penaz geratu naiz zu, Pablo? Barkatu, Pablo, mikro itxizut. Ni amarakoa naiz, eta printzipioz, lagunak engainatzen nabil, ja. Engaina itzazu, ze benetan oso gomendagarria. Hemen asko gozatu genuen eurekin, eta uste zuzeneko animaliak izan da gainera publikoak asko gozatuko duela. Entzuleak ere gozatzen utziko ditugu, entzuten utziko ditugu, eta segituan gara zuekin entzuleak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero, hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen bi gomendioak aurreko ostiralean ikusi nuen kontzertu baten harira ekarri nahi izan dizkizuet, bertan Orioko gaztetxean hain zuzen ere,
lagunez inguratuta ibili nintzen eta bi kontzertu oso eder ikusteko aukera izan nuen. Lehenengo gomendioan bertan aritu zen lehen talde ekarri nahi izan dizuet. Hain zuzen ere, lagun handi dudan Beñat Antxustegiren Fisis vs. Nomos proiektua. Betidanik bakarlari edo kantautore fin gisa aritu da txustaz ezaguna den Beñat Antxustegi laguna, baina azken aldian Fisis vs. Nomos talde formatuan aurkezten ari da, azken urteotan behintzat, eta lehengoan ere hala aritu ziren. Badakit, kontatu didalako abesti berriak ere grabatu dituztela, ez dakit noiz eta nola kaleratuko dituzten, lehengoan batzuk entzun genituen bertan, baina nik atzera begira jarrita bere azken diskoko hauen xuxurlatuak kantua ekarri nahi izan dizuet. Melodia ederrak egiten maisua da Beñat Antxustegi, eta badu azaltzeko oso zaila egiten zaidan berezitasun bat. Ez dakit, magia bat eta autentikoa da Beñat eta berak egiten duen guztia. Gainera, aipatzeko ere, nola ez, kantautore gisa, 1000 aritu da bakarrik, talde gabe, baina esango nuke taldeak, atzan duen taldeak, Unai Pelaio, Eneko Sierra eta Xalba Ramirezek osatzen duten taldeak, ematen dira, bai, Beñaten abestiei alako, ez dakit, beste indar bat, badute abestiek indarra berez, baina zuzenean oso gozagarria egin zitzaidan talde formatoa, eta benetan izugarri maite ditudan pertsonak direnez, gaurko lehen gomendioa, hauen xuxurlatuak izatea erabaki dut. Beraz, hementxe duzue, ezagutzen ez duzuen ontzat, Fisis vs. Nomos talde puskaren hauen xuxurlatuak kantua. Jurik onenak oxigeno berbera, bakoitza berera taizea hartzera, odeirik ezeruan, antzarrak ferratuz lasai bizigera, hauen xuxurlatuak.
Eta aurreko ostiralean, Physis vs. Nomos taldearen kontzertu ostean, Bloin seikote baxena fartarraren kontzertu etorri zen, eta haiek izango dira nire aste honetako bigarren gomendioa. Hain zuzen ere, Otsaia izeneko kantua ekarrena izan dizuet. Talde berezia da, Bloin, ez dakit nola definitu. Hemen artikulu bat irakurtzen ari nintzela, errealismo magiko sonikoa egiten dutela diote. Bainolet izeneko website filmeko musika oinarri duen kontzertua aurkezten izan dira. Azken 2 urteotan, esango nuke. Hain zuzen ere, Bainolet kantuz izeneko diskoa kaleratu zuten partaide batzuk egindako Bainolet website filmaren arira, eta geroztik, holtza asko zapaldu dituztela esango nuke azken 2 urteotan. Izugarrizko taldea da Bloin, batez ere Pascal eta Maia ezagutzen ditut nik. Biak lagun onak eta izugarrizko talentua dutenak, aipatu nahiko nuke. Eta ez dakit, bereziki talde honen musikaltasuna eta originalidadea azpimarratu nahiko nituzke. Euskal Herrian hain beharrezkoa dugun, ez dakit nola definitu. Ez berdina den zera hori borbor dutela iruditzen zait. Jazzarroka ukitu progresiboak, goxoak diren melodiak, ez dakit, hardcore pixka bat ere bai, eta denetarik sartzen da beraien katalogoan, eta zinez berezia den talde bat da, Bloin. Beraz, gaurkoan, ezagutzen ez duenarentzat, hemen ekarrena izan dizuet, Bloin taldearen Otsaia kantu puska. Gauaren begi beltzak zurisu, ez zitela beldurtu potolo, mamuak ez dira hurbilduko, umetxo polikiegi Etxbegiak ez egin igarrik, kanpoko joa ez da gaiztoa, loak hartuko zituelarik, noa joanen da zure gogoa. Hortxe entzun dugu Bloin taldearen Otsaia kantu puska. Bi bazuek Bloin, zenbat maite zaituzten. Segida nire 3. gomendioa, talde aski ezaguna ekarrena izan dizuet, eta okerrez banago talde honen abeslari den Adrian Lenkerren kantu bat ere ekarri nizuen duela oste batzuk, baina gaurkoan bere taldea ezagutuko dugu. Adrian Lenkerren taldea Big Thief izena du, eta nahiko ezagunak dira izan ere, diskografia nahiko oparoa dute, baita taldekide bakoitzak bere kabuz egindako bakarkako bidea ere, baina Big Thiefek talentu asko batzen du taldean bertan, eta gaurkoan hori erakutsi nahi nizuen, taldea bera. Kantu puska asko dituzte, baina akaso masterpiece disko aukeratuko nukenik bilduma ederren bezala, eta bertan aurkitzen den Vegas kantua. Hori sekarena izan dizuet, gaurkoan nire 3. gomendio gisa. Beraz, hemen duzue Big Thief taldearen Vegas kantua.
Hor txentzun dugu Big Thief taldearen Vegas kantu puska. Eta aste honetako gomendioi amaiera emateko, ezagutzen hauenak badaki Bon Iver eta Justin Vernonen zale izugarria naizela, okarez banago kanturen bat ere gomendatu izan dut hemen, baina gaurkoan bere beste proiektu bat ekarri nahi izan dizuet. Baditu Bon Iver edo bere talde nagusitik beste proiektu batzuk, eta akaso Big Red Machine izenekoa da horietan interesgarrena. Ez dakizkit beste taldekideen izenak, baina badakit The National taldeko zenbait partaidek partertzen dutela, Big Red Machine proiektu honetan, eta izugarri maite dut. Azkenean, Bon Iver beti izango da nire talde kutxunetariko bat, kutxunena ez bada, eta folk oinarrizko enetik esango nuke musika joera guztiak jorratu dituela Bon Iverrek bere 4 diskoetan zehar, baina beste proiektu hauek ez dakit nola esan, esperimentatzeko ez, baina gauza ezberdinak egiteko baliatzen dituela iruditzen zait izan ere, esperimentazioa bere lan guztian aurki dezakegu, baina Big Red Machine talde honek badu zerbait berezia, ez dakit zer den, ambientalagoa den zera hori, gitarren joko ederrak, autotunea bera erabiltzeko modua, baina bueno, zuek entzun eta epaituko duzu. Gaurkoan, I Can Be All You Got izeneko kantu berezi bat ekarri nahi izan dizuet, improvisazioan oinarrituta dagoen zuzeneko batetik hartu dut, eta izugarria iruditzen zait. Batez ere bertako melodia eta bateriaren jokoak. Beraz, ea nik bezain beste maite duzuen, aste honi agur esateko aukeratu dudan Big Red Machineen I Can Be All You Got abestia. Guk urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu eta ondo segi. Aio! I can be all you got. I can be all you got. Why wait if you know what's coming? When I can be all you got. I can be all you got. Why wait if you know what's coming? Why
Keep calm and bigarren kafea. Doinu batek esnatu nau. 7:10. Egunero bezala, ezkerrera begiratu dut gaur ere. Oraindik martxan den iratzargailua itzali eta jaiki naizuetik. Komunetik pasa naiz, gosari egin dut, eta lanen antzabiatu naiz. Bidean nengoela, egunerokotasunak ohitura bihurtu dituen makinak ikusi ditut. Ingurura begiratu, 12 metroko zabalera duen hiru joder, algeasi berriz. El diablo. Doinu batek esnatu nau, 7:10. Egunero bezala, ezkerrera begiratu dut gaur ere. Oraindik martxan den iratzargailua itzali eta jaiki naizuetik. Komunetik pasa naiz, gosaria egin dut, eta lanera antzabiatu naiz. Bidean nengoela, egunerokotasunak ohitura bihurtu dituen makinak ikusi ditut. Ingurura begiratu dut, 12 metroko zabalera duen hiru erreiliko errepidean gaude denak. Denak hemen, dantzan goaz aurrera. Begirada luzez. Radarra dagoen tokian mantxotu dugu denek. Egunero bezala eta atzean dudan autoa gertuegi jarri da gaur ere. Zergatik du honek hainbesteko presa? Denek entzun dugu gertatutako azken tragedia. Asteburuko partiduen kronika eta egunean zehar entzuteko izango dugun gai zerrenda. Lehen kafean oraindik eta afarian entzungo dudana erabakitzeko aukera izan dut gaur ere. Lanera iritsi eta ordenagailua piztu dut, Google ireki dut. Asteazkena da, eta gaur, nire alboan eserita egoten den kidea ez da lanera etorri. Pena eman dit. Egun luzea dugu aurretik, aitortu diot nire buruari. Telefono idei bat jaso dut. Quiero hablar contigo sobre un trabajo. Makina baten ahotsa zen. Ez diot amaitzen utzi. Goizeko 10 dira, eta oraindik ez dut inorekin hitz egin. Zorionez, gurean izango dugun taldeak egia aldarrikatzen du. Gure izaera gardena, lehena, benetazkoa. Eta hauekin bai, izango dugu hitz egiteko aukera. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoan, lurrats, sendatzen hasia naiz. Egunon, Jukote. Kaixo, egunon. Julen, Ibai eta Josu daude Lurrats izenaren atzean, eta gaur gurean dira, Lurratsen lehen diskoaren inguruan hitz egiteko. Sendagai izenekoa da diskoa. Kontatuko pixka bat, nolako izan den hasiera, taldearen hasiera, eta nondik datu zen abesti hauek? Lehenik eta 1000 esker egindako sarreragatik, izugarri gustatu zait, eta ez da gutxi esan dezuna, egia aldarrikatzea, sendatzea, eta horixe da gure planteamendua, musikara eramaten ahalegintzen garena, eta horixe da sendagai diskan isladatu nahi izan duguna. Intentzio horrekin ehundu ditugu 8 kantu, Lezoti estudioan, Oiartzunen, eta horri bili ginen Iban eta ni, Gorkarekin, Gorka Lezotirekin, eta, taldearen hasiera, agian, Iban, nahi baduzuzuk kontatu pixka bat? Bai, noski. Nola izan zen? Noski. Izan duzan, nola, gauza politiak hasten dian bezala, karambola bat, ez da? Karambola bat. Bisita oarkabean, ez? Ingenun, kontzertu bat Marruma Kulturalean,
bai nik bakarlari gisa, eta gero zu bakarlari gisa, Julen, zu gitarrakin eta ni digeriduakin. Eta, bueno, arrez geroztik, zuken, pixkate, fitxatu zintudan. Bai, hori da. Berez, nik nahi un digeridua ikasi. Zen instrumentuan neukana etxean, erosi nuen Australiako denda online batean, gaur egun erosten diran gauza bezala, digeridua. Erosi nuen, eskatu nuen, eta hor zegoen... Benetan ari zara? Bai. Nik hasieran uste nuen txantxa bazela, baina ikusi dut aguantatzen ari zela txantxa datuela txantxa etxurarik. Ez, karambola. Bai, eta berez nik nahi nuen, ni marruma kulturaletan, podcasta prestatzeko, noan ikusteko, ikusi nuen Ibanen bideoa. Eta esan nun, honek digeridua jotzen du, klase bat hartzea gustatuko litzaidake. Junintzen klase bat... Bueno, etorri zenean etxea, eta esan zenun, nik zu bezalako tipo arraro bat ezagutu behar nuen. Ez nahi goratzen, hori izan nizun? Bai, ni gogoratzen. Eta ez zen ospagin, hori izan nizun? Ez, baina eskeia hotxuta nago. Neri ere bai tipo arraroak urbiltzen zaizkit, osea. Gauza esan baizuet, marruma kulturala izan topo egintzen uten eta bar, eta han bakoitza zure gitarrarekin, zure digeridarekin da nahiko dezuena, baina hori baino lehenago, biak hortik pasatagoak zinaten, bata digeriduarekin da bestea gitarrarekin. Zuere? Bigarren kafetik igarotakoak zinaten. Bai. Izatez, Iban digeriduarekin etorri zanean, ez usteko bat izan zen, ustez mai gorostiagak kudeatutakoa. Bai, digeriduakareko joko dut, hasi ginen hemen tontona egiten pianoarekin, da bukatu genuen improvisatzen piano digeridu pieza bat. Do batekin, ez? Digeridu do azar. Dontzegon, ni uste la menorren aritu nintzen lani, hori da. Hor zurekin jolasean. Hori izan duzen, bai. Justo pandemia garaia, ja bukatzen zehola, eta bueno, ja pixka badia garai hortan, ateatzen. Egia da, tipo arraroak gerduratzen zaizkizula. Hori da. Nik ere maite zaitute. Eta gero hilabete urte eta hilabete batzu geroago, beste tipo arraro bat, hemen dagoen beste bat, gerturatu zitzaigun. Ezkenen dana gare nik uste ardibeltze zingurota, ez? Beste bat, matrizetik atera nahi duen beste ardibeltza, eta, hortxe juntatzen gea, eta horrela hasi izan historioa. Ez ingo dugu zerbait, eta bai, eta hasi ginen kantuak ateatzen, gero pixkanaka joan ginen Galizira, festibaltxo batean jotzea. Naturan, estreno politia genuen. Eta handikan atea ginen. Famili Giron. Eta handikan diska grabatu ordu, grabatu genuen. Grabatzen. Eta Leixotin, joan ginen Leixoti baserrira, eta han esan genion gorkari, ez dakit, 3 astetan, 2 aste, 3 astetan grabatuko genula diska bat. Eta azkenean 6 hilabete pasazian. Hor saltxeatzen eta ez dakit, hoxe. Eta orain arte, eta orain dela gutxi, Julenek esan duen bezala, azkeneko fitxajea indegu, hau ere bai, Josuk eta nik ere bai, beste proiektu batean ezagutzen ginen Gelenoztikan, eta azkenean, ez dakit, gauza ez dira edo zer motiborengatik nahasten edo sortzen, ez? Orduan, Josu ere bai, sartu da pixkanaka proiektuan, tekniko soinu bezala, hasieran, gero bera DJ-a eta produktorea da, eta azkenean, orain puxarekin sartu da, ez? Ikusi, entzungo dezue gero instrumento elektroniko bat, ez? Eta mintxe gaude, Luratx deitzen diogu guk. Eta nodi etorri zena? Ibanen asmakizuna izan da. Ruatx etortzen zitzaidan burura, hitz hebreo bat, uste dut, hebreotik datorren hitz bat da, eta esan nahi du erderaz aliento, ez, edo atxa, ez, euskeraz. Orduan, Ruatx, esan genuen, Ruatx izan daitekeola izen polit bat, baina euskeratu genuen eta Luratx, eta, dena bezala, aman komunian daude. Indarra zeukan izenak. Lurra eta atxa. Momentu honetan, pixka bat taldearen esentzia, lurrari atxa ematea da. Eta horregatik sortu deguna.
Aurrek urtean Txintxarri aldizkariak egin zizuen elkarrezketa batean, irakur daiteke. Esan nahi asko ditu gaur egun musikak, baina zeharo medizinala zen beste hasierako erabilera. Eta hori berreskuratu nahi dugu egiten dugun musikaren bitartez. Kontatu pixka bat hori, nik ez dut inoiz pentsatu musikaren alor sendatzeko puntu hortan. Ni berdin, prozesu baten emaitza da gogoeta hori ez, edo deskubrimendu hori. Musika konsumitzen dugu oso modu inkonstientean eta ez ustekoan, ez? Osea, meditatu gabe eta musika arimaren jaki bat da, azken batean. Eta gorputza elikaduraren bitartez elikatzen dugun bezala, aldarrikatu nahi dugu, osea, musika bat edo beste modu diferentean elikatzen duela zure arima, ez? Zure guztiz sendagarria dela. Bai, eta soinua. Edo pozoigarria, segun zen musika konsumitzen dan. Eta hasieran, antzinakoak oso konstiente ziran musika eta medizina oso gertu zeuden. Hasieran, medizinan txinatarrean adibidez, medizina hitza musika hitzetik dator. Osea, piktograma edo izki hori, medizinaren izkia, musika izkitik dator. Osea, eta hori adibide bada, ez? Baina, antzinakoak oso konstiente ziran musikak zeukan botereaz eta erabilera on batek eragin zitezken onurak, ez? Onurez. Eta horretarako gitarra klasikoa, ahots abestua, digeridua, ahots irakurketa, ahots perkusioa, 3 hizkuntza eta era guztietako instrumentuak. Eta gaur ja Josu ikusi dudanean hemen, ja ez nula espero, DJ eta gauza bereziekin eta osea, ez dira ikusten horrelako taldeak Euskal Herrian. Puntu dantzagarria ematen dio. Baita, gainera, fijatzen mazera, elektronikak dauke trance puntu bat beti, eta meditazioa, eta sendagaiarekin ikusi dauke musikak, repetizio asko dauke, ez? Eta hori elektronika dauke, baita orduan nahi seitxun tiratu ziten zen, horrez ze moitzen da, ez? Eta gainaz, esan ez dake sendagarria da, nik gaixotasun kronikoa dauketa espaditik, eta ni asko laguntzen dit. Gehien bat, ikusiko Bueno, zuk eta nik uste denak nahiko gaixo bizigarela gaur egun. Batzuk konstienteago, baino beste batzuk inkonstienteago, baino ez dakit gaur egun behintzat gizarte honetan norbait libratzen denik. Aizue, gusturari garizketan, baina igual... Ez, ni oso gustarra nabiltze gentzuten gure bizi gara, erritmo bizi-bizian eta ari zareten nola baite, soinu probarekin eta entrevistarekin ja gure ritmoa geisten eta sendagai izaten, baina sendagaia behar bezala dastatzeko akaso lehen kantu bat eskatu behar dizuegu, ezta? Noski, bai. Izango da joko duzuen lehenengoa? Hauts nirea. Hauts nirea izeneko kantu instrumental bat, goxo gure barnera sartzeko. Edarra, zoazte gure set akustikora. Erki. Entzuleok hau meditazio saio bat balitz, esango genizueke arna sartzeko sakon eta gozatzeko, eta gian bada. Ahots nirea luratzen eskutik nahi duzuenean irukote.
Hortxe bai, jaun Andreok entzun dugu Luratzen ahotsen irea, gero entzun kantua beste, giro batzutan ere murgilduko da, giro ezberdinetan murgiltzen delako proiektua, baina badatoz gure entrevista set ontara bueltan, eta jarraituko dugu eurekin hizketan urrengo minututxuetan. Nik galdetu nahi nizuen, oso interesgarra egiten zait, sortze prozesuaren inguruan. Sentsazio bat eta inbeste instrumentuekin eta inbesteko estiloekin ere oso originala izan behar dela eta igual oso ezoikoa. Nola sortzen dira Luratzen kantak? Ataungo errekara jun, han txoko batean musika egiten hasi, gitarrakin eta digeriduakin, eta improvisazioarekin, hasten dira ideiak ateatzen. Jolas baten moduan, lehenengo, espektatibari gabe, eta gero... Julenek bi disk atera ditu bakarlari gisa, nik beste zazpi bat hola atera ditut, eta ideia asko ditugu. Orduan, gauzak elkar banatzen edo konpartitzen hasi, eta... Gero espazio desberdinetan, momentu desberdinetan, estudioan bertan, etxean, lokalean, buelta bat eman ez etxean, letrak sartuz gerora, lehenengo musika egiten dugu, eta gero letra, hori bai dela nahiko errepikakorra, gure sormen prozesuan, horrela izan da, eta gara oso talde experimentala, eta adibidez orain Josu sartu dela, pixkat ere aldatzen da sortze prozesua, orain Josu komentatuzuk nahi baduzu, bere baseak eta sortzen ditu, eta ari gara ere pixkat ere base horren gainean musika sortzen, dantzagarriagoa den musika, urrengo diskara begira. Ezkenen nire aportazioa izan da lur energia hori ematea, eta hori ematen dira askotan bomboak, ez? Bomboa beltzata, pum, hori da lurra, ez? Orduan, eta izkenen dantza da musikaren espresio fisikoa. Eta musika bezain sendagarria da nitzako. Orduan, izan da pixkat proiektua aztea, ez? Zauken guztie ona da, eta guain beste puntu bat ematea, eta jendeari beste modu bate baita iristea. Nahi nun, zehazki, Ibani galdetu, ezagutzen ez duenaren zat, digeriduaren inguruan, ze gainera, ez dakit, hemen ez jakintasunetik hitz egingo, baina ez dago bakar bat, gauza ezberdinak ikusten dira, publikatu duzuen bideoklipean adibidez bat agertzen da, gaur beste bat ekarri duzu ere, nola jotzen da digeridua? Putz, batez ere putz egin behar da, eta arnasketa zirkularra ikasi, eta gero mundu osotikan ibili pixka teknikak ikasten, eta ni aborigenekin ondo nintzen ikasten, Australian, eta modu tradizionala ikasten ondo nintzenan, baina ni hasi nintzen Londresen jotzen, eta han ezagutu nun digeridua. Jamiroquai bezalako taldeetan erabiltzen zen soinua zen, eta han ikusi nun, Londresen ikusi nun instrumentu hau existitzen zara, eta berez eukaliptozko enbor bat da termitek naturalki ustutakoa. Hori da giraki edo digeridua deitzen dena. Gero hortik aurrea material askotako instrumentua daude, ez? Digeriduak, ez? Edo zein egurrekin egin daitezken digeriduak, ez? Eta, baino berezkoa da termitek zulatutako eukaliptozko enborra. Eta, hoxe, bere soinu sarkorrak harrapatu ninduen, eta hoxe, oso nire bizitzarako asko sendagarria izan dudan instrumentua izan du da, eta lehenoko galderaekin bat eginik, hildo horretatik gangoaz, sendagai izena du diskak, ez? Orduan, pixka bat, hortik handi joazte kantuak, eta temak, letrak, eta pixka bat, horrek elkartzen gaitu, hiruoi, eta hori da nahi deguna, zabaldu, ez? Jendiri zabaldu, ez? Hoxe.
Eta hiruak elkartzeaz gain, Lezoti estudiotan zarete bakarrik egon. Iban Gulin, Joseba Loinaz eta Fatimetu ere izan dituzue diskoan kolaboratzen. Esperientzia polita izan dela, suposatzen dut. Bai, Kriston Plazerra kolaborazioen gaia, Fatumetu izan zen Zagarit Garrasia grabatu genuen berarekin. Iban Gulin, Galiziatik bidali zizkigun bere biolontxelo eta biolin doinuak ahots nirean erabili genituenak, eta Joseba Loinaz piano jolea eduki genuen, gainera estudioan zegoen kasualidadez, kausalidadez, kolazko piano bat. Pedazo piano. Horregatik deitu genuen. Eta izan zen lujo bat, berak orainlarian eta ahots nirean ere grabatu zituen piano batzuk. Eta, hori, azkenean, jendearekin eta horrelako musikariekin, askoz, abesti indartsuagoak eta sendagarriagoak sortzen dira, ez? Orduan, kolaboratzeko, etorkizuna ere kolaboratzeko, fitxaje gehiago bilatzen eta jende gehiago ezagutzen egia, osea que... Topaketa edo grabazio hori joan den urteko uda giroan izan zen? Noiz izan zen, gogoan duzu? Grabaketa, hasi zen 2023ko azaroan, eta bukatu zen 2024ko apirilean. Bai, ondu ginean, 2 hilabete hola ezer ikutu gabe, baina horrek denbora eman zigune pixka bat, barneratzeko. Etzean izan, ez ginoa zen egunero estudioa, ez? Baina, gutxi gora bera, 20 piko egun estudioan. Eta grabatu genituen ere elektronika puntu batzuk orgorkakin, gero esan behar dugu badaukagula YouTubeen Amets Senti diskoko lehenengo kantua hor igota dago YouTubeen Amets Senti, eta bideoklipa daukagu, eta Josu ere bideoklip hortan parte hartzen du, eta noski, gaur egun daukagu aukera elektronika, diskan dagoen elektronika hori, zuzenean egitea. Osea, guretzat, altxorra da, opari bada. Eta zuzenekoak zemuzkoak izan dira orain arte? Bueno, oso danetik bizi izan dugu espazio desberdinak, sentsazio desberdinak, publikoaren aldetik beti erantzun ona, osea, ez dugu uzten ez dugu jasotzen komentario txarrik gure aktuazioetan, eta... Batez ere gure gurasoen partetik. Eta hori, oso pozik, ikasten, espazio honak bilatzen, isiltasuna dagoen espazioak bilatzen, hori importantea da, azimarratzea agian, oraingo etapan gaude yoga areto, horrelako aretoetan, baina naturan ebai jo dugu, naturan ebai... Azkeneko oso politia atera zen. Lasarteko, nire herrian, jo genuen, auzo elkarte baten. Eta oso ongi pasa genuen familiak etorri zian, baina ondu zian aurrak eta gurasoak engantzatuta ondu zian denbora guztien. Eta nik uste musika honek dauke gauza datosona, ez pat todas las edades, literal. Osea, gustatzen da, ume txikitxo batei, 2 urteko urtetekoa edo agure ez dauke mundu guzti iristen zaio. Hori da, kontatu zure familiarekin egin genuen kontzertua igual. Bai, egin duen nintzen egon ginen familiarekin asteburua pasa egin duen inatoritan, eta mundu guzti zebien, nik ama eta aragie, nik emango ez dakizet, nik ematen ematen dut, nik musika emango. Eta horren planteatu nien bi hauei, entsaio bat egin zuten jendearekin, nire familia izan esan gabe, eta han juntau ginen, bapaten, daizu, kontzertu bat dago, eta nola? Eta, bera egintza izan zen, esate ziguten esperientzi aztezin bat, ez? Ja, normal. Ari dira gauzak ateatzen, duela gutxi ere iaia herri urratxen jotzeko aukera dugu, eta, pixka bat, hor badago zerbait, ez? Hala behin mugitzen, eta diskoa lortzeko ere suposatzen dut, saretatik edo idatzi eta jendea iritsiko dela zuen musikara. Eta beraz, nik uste bukatzeko... Bigarren kantu bat eskatu berri egura. Hori da, agur esan eta... Zein izango da joko duzen bigarren kantu hori? Amets Senti.
Erki? Amets senti hori entzunez, zoazte gure set akustikora berriro, eta eskerrik asko irukote, gaur gurera etorri, eta zuen musika elkar banatzegatik. Mila esker zuei, eskerrik asko. Nahi duzen arte. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, hemen dauzkagu preste luratxe tarrak, ametsen eskaintzeko nahi duzuenean irukote.
Uxatu beldurrak bizitzari, ekin amets senti batean orain eta bete. Keep calm and bigarren kafea.